Aratusteak ate joka ditugu, Gernika Lumon usadioak ondo mantentzen diren seinale, ostegun honetan ostegun gizen, sasikoipetzu edo eguen zuri da, hori dela eta elaialai dantza taldeak eta segundola eta musika eskolak elkarlanean antolatuta, 5:04 gutxitan pasilekuan jarri dute itzordua eguen zuriko gozoki bidea egiteko. Txistulari, triki eta kopla doinuekin gozoki bidea egingo dute, gozoki dendetako gozokiak batzen kalez kale.